Ni, hasi nintzen igeri egiten Bidasoako klubean, eta gero iritzen momentu bat, ezin izan nuela ordutegiekin ondo kontrolatu nire igeriketako ordutegia, orduan eman zaten aukera sartzeko waterpolon, eta hasi nintzen horrela, eta orain jarraitzen dut hemen ja 7 urte. Eta nire kasuan duela 8 urte, hasi nintzen waterpoloa jolasten, eta iraila bezala hasieran igerik egin nuen, eta azkenean nire lehenengo entrenatzailea Sergik aukeratu zidan edo aukera eman zidan waterpoloa jolastera, eta azkenean hemen. Daramagu pila bat denbora lantzen, zerbait txapelketa irabazteko, eta egin genuen izan zen, lehenengo jolastu genuen Azkartzaren aurka, final erdia, da gero sailkatu ginen joateko finalera, eta finalean jolastu genuen Eibarko Urbaten aurka, eta egia esan izan zen oso partidu zirraragarria eta tentsio askokoa. Zen joan zen momentu guztietan oso berdinduta, eta izan zen azkenean guretzat ere aurrera pausu bat, irabaztea Euskal Herriko txapelketa, beti nahi izan dugun amets bat izan da orduan, oso pozik. Aurrek urteetan ere aukera eman ziguten jolasteko, baina ez genuen finalara iritsi, eta urten bai. Ze azkenean, waterpoloa da taldeko kirol bat, eta hor ikusten da, nola denak egiten dugun denengatik lan, eta orduan ikusten da ere oso ondo eramaten garela uretan, eta azkenean gure lan guztia nabarmentzen da horrelako partidu zailetan, eta orduan, oso ondo. Guk jolasten dugunean taldean, daramagun denbora asko elkarrekin jolasten, eramaten gara oso ondo eta ulertzen gara bakarrik begiratzen bakoitza bata besteari, ulertzen gara badakigun ezin behar dugun jokaldi bat, dauzkagu gainera aurretik prestatuta beste jokaldi batzuk, eta saiatzen gara egiten jokaldi horiek uretan, eta adibidez norbait gaizki dagoenean edo ez badago bere momentu honenean beste gainerakoak saiatzen gara laguntzen edo pertsona hori hobeto egoteko. Normalean ez ditugu, ez gara urduri jartzen. Entrenamenduetan denbora guztian egiten dugu jokaldi horiek, eta azkenean partiduan erraz erutzen zaigu egiten, baina ez dira momentu guztietan ondo ateratzen. Orduan batzuetan gaizki gelditzen gera. Irabazi genuenean bota genuen lehenengo gauza gure entrenatzailea uretara, ospatzeko. Eta gero, bantzuguten kopa eta baina ez genuen ezer berezirik egin, zen esan genuela, bakoitzazukan azkenean bere plana egina zen, ez genuen usteritxiko ginenik agian kopa lortzera, orduan esan genuen egingo genuela beste egun batean edo afaria, elkarrekin ospatzeko. Bereziki liga irabazi nahi dugu, lehenengoak irabaztea, eta gero fasera joatea. Egon gara abendura arte, egon dira bi talde, eta hor geratu gara taldeko lehenengoak. Joan gara irazitugu partido guztiak, eta orain hasi gara kopa ondoren, bigarren taldeekin, hori izan dira, bi taldetan lehenengo 3 sailkatuak egin dugu talde bat seikoa. Eta lehenengo larun batean, berdindu genuen 9 Eibarko Urbatekin, orduan ez dakit nola joango garen, baina erditik edo. Guk entrenatzen dugu egunero, egun bakoitzean ordu terdi 2 ordu, eta joaten dira entrenamenduak aldatzen egunetik egunera. Batzuetan ikeri egiten dugu, beste batzuetan jokaldiak prestatzen ditugu, eta pixka bat aldatzen. Nire ustez orain gero eta emakume gehiago jolasten ari direla, baina normalean berdindutak daude. Normalean, orain ja ez beste baino, lehen, zatematzen nion norbaiti egiten zenula waterpolo, aian behar bat egiten zertzen. Baina, adibidez, guk gertuen daukagun taldea seniorrena da Eibarren. Zen Donostin ari dira ateratzen, baina seniorra ez dago. Azkenean ezagutzen duzula jende asko eta jende oso jatorra, eta laguntzen zute pertsona bezala gauza berriak ikasten, eta nik uste dut dela erabat oso ona disfrutatzeko kirolaz ere. Orain haur txiki asko daude eta gero eta gehiago apuntatzen ari dira, baina azkenean guk ez gara hor beti egongo, eta espero dugu jende gehiago etortzea praktikatzeko.